Kaixo, pertsona guztiek, beren datu pertsonalak eskuragarri izan behar dituzte beti, eta datu horien erabilera kontrolatzeko aukera izan. Hori bermatzeko, badituzte zenbait eskubide. Bideo honetan bost eskubide hauetaz mintzatuko gara. Informaziorako eskubidea, irizpide eskubidea, zuzentzeko eskubidea, aurka egiteko eskubidea, eta erabaki automatizatuen xede ez izateko eskubidea. Beti bezala, bukatzeko ideia nagusi batzuk emanen ditugu. Hasiko gara? Informaziorako eskubidea. Gure datuak jasotzen direnean, oinarrizko zenbait punturen berri izateko eskubidea dugu. Informazioaren oinarrizko geruza deitzen zaio horri. Nor den tratamenduaren arduraduna, datuak zertarako erabiliko diren, eta datuak babesteko araudiak zer eskubidea aitortzen dizkigun eta nola gauza ditzakegun. Batzuetan, oinarrizko geruza honetan beste informazio batzuk ere eman behar dira, hala nola zer datu tratatuko diren, zein den datu horien iturria eta datu horiek erabiliko ote diren gure eskubide eta askatasunengan eragina izanen duten erabaki automatizatuetarako. Informazio hau modu erraz eta argian eman behar da. Oinarrizko informazio honez gainera, bada informazio gehigarri bat, xeheagoa eta zehatzagoa. Informazioaren geruza gehigarria deitutakoa da. Informazio hau berehala eta doan eskuratu beharko genuke, eta erraz adierazita egon beharko luke. Irizpide eskubidea. Gure datuak biltzen direnean informazioa jasotzeko eskubideaz gain, eskubidea dugu edozein momentuan jakiteko arduradun batek, esaterako, administrazio batek, enpresa batek, elkarte batek, gure datuak dituen eta tratatzen dituen. Beraz, irizpide eskubideak aukera emanen digu ezagutzeko, arduradun horrek gure datu pertsonalen bat tratatzen duen. Zehazki zer datu tratatzen dituen eta, orobat, haien kopia bat eskuratzeko. Zertarako eta zer oinarri legitimatzaileren arabera erabiltzen dituen. Beste norbaiti datu horiek eman zaizkion edo ematea aurre ikusi den, hau da, informazio hori beste hartzaile batzuekin partekatu den. Eta horretaz gainera, datuen tratamenduaren eta berme eta babes neurrien gaineko bestelako informazio guztia. Zuzentzeko eskubidea. Interesdunak duen eskubidea da, tratamenduaren arduradunari bere datu pertsonalak zuzen ditzan eskatzeko, datu pertsonal horiek okerrekoak edo osatu gabeak direnean edo eguneratu gabe daudenean. Aurka egiteko eskubidea. Eta zer gertatzen da norbait bere datuak tratatzearen aurka badago? Zenbait kasuetan datuen tratamenduari aurka egiteko eskubidea dugu. Oro har, datu horiek ezabatu edo haien erabilera mugatu aurretik egiten den urratsa da aurka egitea. Ikus dezagun noiz eta nola gauza dezakegun aurka egiteko eskubide hori. Tratamendua interes publikoko misio bat betetzean, botere publikoak gauzatzean edo interes legitimoan oinarritzen bada. Tratamenduari aurka egiten dionak justifikatu beharko du oposizio hori. Jarraian, baloratuko da zer gailentzen den, datuen erabilera edo pertsona horren interesak. Esaterako, genero indarkeria jasan duen biktima batek eskubidea du bere lantokiaren helbidea jendaurrean jartzeari aurka egiteko. Datuak erabiltzen badira ikerketa zientifiko edo historiko batean edo helburu estatistikoekin. Horren aurka egiten duenak oposizio hori arrazoitu beharko du. Bere eskaera soilik uka daiteke interes publikoko arrazoiengatik. Bada interesdunak oposizioa justifikatu behar ez duen kasu bat, bere datuak komunikazio komertzialak igortzeko erabiltzen direnean. Hala gertatzen denean, datu pertsonalak tratatzeari utziko zaio eskaera jaso bezain laster. Erabaki automatizatuen xede ez izateko eskubidea. Gure eskubidea da, datuen tratamendu automatizatuan soilik oinarritutako erabakien xede ez izatea. Horrek berekin ekar baitezake gure eskubide eta askatasunak arriskuan jartzea. Hori gertatzen da adibidez, mailegu bat ukatzen digutenean, soilik gure finantza datuen azterketa automatizatua oinarritzat hartuta. Egoera bidegabeak saihesteko, tratamenduaren faseren batean ardura duen entitateko norbaitek esku hartu beharko du. Eta gainera, interesdunak eskubidea izanen du bere ikuspuntua adierazi eta erabakiari aurka egiteko. Ideia nagusiak. Beti bezala,
orain arte ikasitakoa ideia nagusi batzuen bidez errepasatuko dugu. Badira datu pertsonalen babesa bermatzen duten eskubideak. Informaziorako eskubideak eta irizpide eskubideak aukera ematen digute jakiteko zer datu eskatzen diren, nork eskatzen dituen eta datu horiekin zer egiten den gero. Zuzentzeko eskubideari esker eskadezakegu datu horiek zuzendu eta osatu ditzaten. Aurka egiteko eskubideak eta erabaki automatizatuen xede ez izateko eskubideak erabiliz, gure eskubideak eta askatasunak arriskuan jar ditzaketen tratamenduei aurre eginen diegu. Administrazio publikoa garen einean, eskubide horien gauzatzea erraztu behar dugu eta, bereziki, interesdunek gai honen gainean egindako eskaerak garaiz eta behar bezala erantzun behar ditugu. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta egunerokotasunean erabiltzea. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona batago.